Konta, konta, di. Okari familia. Oporretan? Abuztua da Okari monstro familia alaia oporrak prestatzen ari da. Joan den astean Osaba Pakuren gutuna jaso zuten. Egipton dago abentura bidaian. Munek sukaldatzea maite duen aita gozozaleak eta Sanek loreak maite dituen ama biziak Osaba bisitatzera joatea erabakitzen dute. Luma familiako ikertzaile aparta motxilan eramango dituen liburuak prestatzen ari da. Egipto zoragarria, nola irakurri hieroglifikoak, piramideak eta esfingea. Denak dira haren ustez interesgarriak. Gar, anaia zaharrena, bere ahalmen telekinetikoak lantzen dago. Gero eta gauza handiagoak mugitu nahi ditu. Eta Adei? Non dago Adei? Hemen dago, lorategian. Xango eta erregeren erretratu bat marrazten ari da. Adeik txikienak, familiako maskotekin egotea maite du. Baina Xango eta errege ezin dira beraiekin etorri. Etxea zaintzen geratuko dira. Iritsi bezain laster, egin dugun guztia kontatuko dizuet. Egiten die promes. Familia bidaiatzeko prest dago, baina lehenago gutun bat idazten diote Osaba Pakuri. Kaixo Paku, astelenean itsasontziz iritsiko gara Egiptora. Zurekin elkartzeko irrikan gaude. Gordelekua piramideak zurekin bisitatzeko. Egiptori buruz ikasi duzun guztia konta dezazun nahi dugu. Laster arte, Okari familia. Bidaia luzea da. Baina denek gozatzen dute itsasotik datorren aire freskoaz. Astebetean portura iristen dira eta... Paku ez dago bertan? Eguzkiak zakar jotzen du, da familiak hotelera joatea erabakitzen du. Baliteke Paku hotelean geratu izana, pentsatzen du Munek. Ez dakit ba. Sanek Pakuren falta oso arraroa dela uste du. Ordubete geroago, familia prest dago piramideak ikustera joateko. Paku oraindik ez da agertu. Non ote dago Osaba abenturazalea? Gizako 3 piramide handiak zoragarriak dira. Adei liluratuta dago. Ikusten duen guztiaren marrazkiak egiten ari da. Lumak galdera asko ditu buruan. Nola eraiki zituzten alako piramide erraldoiak? Eta nolakoak dira barrutik? Garrek badu erantzuna. Seguru telekinesia erabili zutela harriak mugitzeko. Dio buruaz baieztatuz. Barrutik ikusi nahi badituzu ez duzu gehiegi itxaron beharko. Kufuren piramidean sartzeko txanda dugu. Goazen, animatzen ditu Sanek. Barrutik piramidea iluna da. Ez dute zer ikusten, dio Adeik. Inork ekarri aldu linternarik? Galdetzen du Lumak. Nik pospoloak ditut, dio Munek. Eta berehala piztu du bat. Eta berehala itzali da. Eta beste bat piztu du. Eta itzali egin da. Eta... Familia Okari! Ama, ze sustoa! Ahots sakon bat entzun dute piramidearen barruan. Kufuren momia! Esaten du Lumak itzuturik. Ahotsa gero eta hurbilago entzuten da. Handik ihes egiteko, familia biribilean elkartzen da plan bat pentsatzeko. Gogoratzen alda inor onaino egin dugun bideaz, galdetzen du Sanek. Sartu aurretik sarreran zegoen mapa marraztu dut. Dio Adeik eta motxilatik mapa txiki bat ateratzen du.
Ai, adei artista, berari esker, familia salbu dago. Edo, hori uste dute. Maldan behera eta ezkerrera, maldan gora eta eskuinera, laster aterako dira. Ba ez, galdu egin dira. Ahotsa behintzat ez da entzuten. Eta orain zer? Galdetzen du Garrek beldurtuta. Jakingo bagenu non gauden. Asperen egiten du Sanek. Hemen jeroglifiko batzuk daude, eman segundutxo bat. Lumak antzinako Egiptoko hizkuntzari buruzko liburua ateratzen du. Horman dauden marrazkiak atzekin jarraitzen ari da, eta aldi berean bere esanaia bilatzen du liburuan. Ez da lan erraza, ez da lan azkarrik ere, da berriro ahotsa entzuten dute. Familia, okari! Gero eta hurbilago? Azkar Luma, eskatzen dio Munek. Eman minutu bat. Ordu bete ez bada. Dio Adeik izututa. Tira, hemen dio, iparraldeko deskarga ganbera, faraoiaren segurtasunerako eraikia, goiko eta beheko Egiptoko gobernari gorena. Naiko, geldiarazi du Sanek. Adei, atera mapa eta aita piztu pospoloa, eskatzen die urduri. Okari! Ahotsa haien gainean dago, ia. Azken pospoloa, jakinarazi die Munek. Mapan ganbera duen posizioa argia da. Hemen gaude, dio Adeik pozik. Itzulerako bide bakarra dago, baina ahotsa bide horretatik dator. Erabaki azkar bat hartu beharko dute. Kufuren harimak harrapatzea nahi ez badute. Begira, harri bakar batek bereizten gaitu kanpoaldetik, konturatzen dagar, nire txanda. Garrek bere indar telekinetikoa erabiliz, aurrean duen harri erraldoi bat mugitzen du. Argia zirrikitutik sartzen hasten da. Familia osoa dardarka dago. Ahotsa inoiz baino hurbilago dago. Familia, okari! Itxoin, dio bapatean Sanek. Ahots hori ezaguna egiten zait. Kufuren momia da! Garrasi egiten du Adeik. Harria kanpora erori da. Eta sartzen den argiak misterioa argitu du. Paku? Dio Munek harrituta. Osaba haien aurrean agertu da, nahastuta, izututa, begiak minduta. Baina ze egiten duzu hemen? Galdetzen dio Sanek Pakuri. Mapa, oker, galduta. Izan da Pakuk esan duen gauza bakarra. Hurrengo egunean, familia osoa hoteleko jangelan elkartzen da elkarrekin gosaltzeko. Eskerrak zuekin topo egin nuen, dio Pakuk zorionez. Etorri aurretik piramidei buruz dena ikasi nahian, ni bakarrik sartu nintzen piramidean. Baina kanpoan dagoen mapa oker egon behar duenez, berehala galdu nintzen. Gau osoa eman nuen sarrera bila, han eta hemen, baina ezinezkoa izan zen. Egiptoar hauek gauzak nola ezkutatu bazekiten.